Galdera bat, zenbat erakarpen dago? Eta zer da erakarpena? Aiba, azkenean bidalera izan dira. Ara, ongi etorri ikur nauzunez zokora kultura atalera. Eta egongo zarete pentsatzen, baina honek zergatik egiten ditu halako galderak. Orientazio afektibo sexualari buruz hitz egiteko, erakarpenei buruz hitz egin badugulako, bai, elkar lotuta daudelako. Eta badakizu zer, erakigula ezertzo ere ez erakarpenei buruz. Bai, zer dira erakarpenak? Erakarpenak beste pertsonekin konektatzeko moduak dira. Eta hainbat erakarpen mota dago. Bai, badago adizkiltasun erakarpena, erakarpen emozionala, erakarpen zentzorala, eta hainbat. Eta orientazio afektibo sexualari buruz hitz egiteko, erakarpen sexuala eta erakarpen erromantikoari buruz hitz egin behar dugu zoilik, bi horiek zoilik. Erakarpen erromantikoa eta erakarpen sexuala. Baina hori, beste bi batean azalduko dizuet.